Norbaitek nire bideoa ikusi du. Behatz potola beraka jarri dit. Gustoko ez duenaren seinale. Hainbeste badakit. Bueno, agian nahi gabe, bandio. Niri batzuetan pasatzen zait. Gutxienez norbait sartu da zuena ikustera. Esan nizun, Arroparena jende gehiagik egiten dula. Bueno, ama ez izan hain eskorra. Klaro. Zuek ez dakazute zero bisitarik. Bueno, nik 15 ditut eta guztiak kolega dira. Sara, bisita baduzu? Ai bai, beste bat, bi. Norbete komentario bat jarri dit. Nire bideoa txarra dela esanez. Hego Amerikarrek brikolajean punteroak direla. Ama, hori ona da. Heiterri gabetzea inor. Ja. Gaizki badare, zutaz hitz egitea ona dela, ez da? Ai, zer ditu dagoeneko. Ama, lehen guzuen WhatsApp taldean sartu duzu bere bideoa? Jakina, zen nahi zenuen? Ondoa jota bukatzea? Dena beltza gelditu zait. A ber. Ostras, bitxori, 7.500! 7.500 zer? Euro? Eta nola dakite zenbat zor dugun? Ai, kaputxoloa, tala gezarra. Ta igotzen ari da. 7.500 bat, 7.500 bi? Ta zer dia, interesa? Ez, amoina, bisitak! Follower pila izan behar ditu. Eta hori ona da? Hombre, gero ez da bisita gehiago hobeto. Eta sosak irabaziko ditugu? Bueno, bisita gehiago behar dituzu, baina marka bat beragan fijatzen bada eta publia sartzen badu, orduan dirua irabazi genezake. Ai, txistorrak zulotikan aterako baitu. Bai? Bai, ni naiz? Benetan? Eta noizko? Noski aldu dala. Mila eskerri, agur. Ai, telebistatik handeitu diate. Zer? Ba, taluen bideo ikusi omen dute, marmitakoena ere bai, eta txorienen ateratzean nahi dute. Ze ondo. Joselin Paola. Flipatzen ari naiz. Ez da inarraroa. Gure familian bi izen ditugu denok. Eta bi zertarako, bakarra erabiltzeko. Ba, haserre gaudenerako. Amak Joselin Paola deitzen didanean badakit trumoia datorrela eta informazioa boterea da. Zertan ari zara? Joselin Paola, dene molatze diate. Zergatik ez goaz kanpora asteburuan? Bai, eta ze zakarrekin. Nik onbidatuta? Eskerrik asko benetan, baina ezin dut, lana egin behar dut. Eki, oso gaztea gara. Bizi egin behar dugu. Ja, baina badakizu amaetan diru premian gaudela. Behitu nola gabiltzan etxegabetzearekin. Ez dugu asko gastatu behar. Kanbin batera joango gara. Neska, neguan gaudela. Bueno, ba, hostel batera. Nola joan nahi duzu? Ba, berdin dio. Orio, Zarautz, Zumaia, Deba, Mendaro. Mendaro? Han ospitala besterik ez dago. Euskotrenen linea da, burzakit. Zadarri jo. Oazen barrura. Hobez, Zergatik? nire etxea da, korta ematen dit. Ez dago inor. Zerra iztako neska horrengatik. Zetz, benetan, nire klaseko lagun bada, ez dauka gurroi horik. Orduan ze pasatzen da. Bero gaudenean beti alde egiten duzu. Ez nahi zure gustukoa ala? Bai, izugarri. Baina, egia esan, Zer? gaur ez dauka dago gogorik, sin más. Zer? Semearen Instagrama espiatzen? Moskeaturik nago. Eki atzera aurrera dabil neska lagunarekin. Bitxori, ze txorienen. Famaturik hartzegoen. Eta telebistako izar bat bezala sentitu naiz.
Baina gauza raru bat esan diate. Zer esan dizuten? Bai, influencer, olako zerbait. Baina hori piropo bada. Pagatu aldizute. Ke ba, datorren hilean hasieran edo... Ba, ea, 6 baino lehenago den. Ni baiz bere hauek hartu ditut. Zertu ezu. Aste osorako janaria, sandwichak. Claudio Landaren programan jartzen duten luntxak. Ezin duzin etxe. Asko zegoen, inorriz da konturatu. Horena, Sara. Zatote maseagoaz, animatzen? Bai, zapi hartu eta banator. Bago ere aldatzera goaz. Kaikoa jantziko ditugu. Amarenak. Zer? Nire lagun batek egindakoak. Oso politak dira. Bai. Aizu, nik ez dut zentimorik. Zertarako goaz? Bankuko nire lankide hoi batekin topo egitera. Arropa denda bat jartzeko asmoa dauka. Horretarako bada? Isa ez aldator? Ez dut uste. Arratsalde osoa dara maneskarekin geran. Aizu, Goiatz, neska laguna du? Jakina. Ez ustezu egiten dute lagun osoak gelan barruan. Baina berak esan dizu? Ez. Zer egiten duten? Ez. Baina guk egiten genuen berdina egingo dute, ez? Elkarri eskua sartu. Ez, Isak esan dizun lesbiana dela. Ez dut esan behar. Bere amana ez. Gauza horiek beti jakiten dira. Inesa, bagoaz? Ni prest. Ui, beira! Bazen! Agur! Está libre. Hortik irtetzeko amorratzen ningunan. Ezan, sekula ikusi dudan logelarik txikien haukan. Ama karmairu baten sartu nahin. Aizan, hori duen erritmoa pipa jaten. Haze bizioa? Errakitzein din? Ni? Nik ez dinat biziorik. Beitu, nik daukadan bizio bakarra pipak erostea jutea duen. Ia gustatzen zaidan pipa saltzaia, pipa jate baino. Amak uste din enroiatuago dela. Berak esan din? Ez, baina urpegian nabaritzen zaion. Hala batxo, zaren bezalakoa maite zaitut. Eta guaia dela uste duenez. Tia, ze fuertea. Esan ez gaudera enroiatuta, Kakazerra. Bikote bikoitza. Badios. Bikote bikoitza? Ez jo? Iez aiz irukotetik pasatuko, Bai, joko dinat. Gainera, eskaira egiteko aukera zaukanat. Begira. Fazi tentsioa! Joder, tia! Eta gainera, pipak bukatzen ari zaizkida. Toma! 200 eurotzari irabazi ditinat! Toma! Poker onlineko Jagermeisterraiz! Itxizan horietan guazen! Eta pentsatu ere, orain ratxan nagon. Ze, mate hartzen duzu orain? Alternatiba bada. ITV-a pasatzea tokatzen zait eta zaintzen hasi naiz. ITV? Errebisioa. Alta 5 urte eramaten dizute, baina bitartean urtero ITV-a pasatzea. Bueno, itxura ona duzu. Ondo joango da. Eseri, Isitan hau. Iriondoren WhatsAppa. Probedorea? Ai, ama, ez. Zor gehiago, mesedez. Ez, galdetzen ditea betiko loteria zenbakia erosi dugun tokatu egindala. Zer? 3. saria, Maili. Osea, bizitza osoa zenbaki berera jokatzen eta orain tokatu behar. Joder. Ba, lakosia da, zortea. Gafea esaneko ez du, gurea gafea da. Eta ez esan, osasuna bentsat badaukagula. Ez nuen hori esan behar. Esan behar nuen gutxienez, zenarrak abroia, hala, urruti daukazula. Daukagula, ze zurekin ere ederki portatu da. Ez, ke ba. Berarekin 20 urte lanian, eta gero, hala, ostikada batekin, hala, kale gorrira. Esku utxik. Engerutxo bat.
Asko sentitzen dut. Baina etzan zure horrua esan, zuk etzanekin ezer. Ja, baina Kristinita bezala sentitzen naiz. Tuntun galanta. Kristinita. Baina nik paper bakarra sinatu nuen, ezkontzagiria. Hori bai, senarra ustelatera eta dana galdu dut. Etxea, indemnizazioaren dirua. Ja, beraren berririk? Keba, hor egongo da. Txokoren batean ezkutatuta. Bila dezatela kasinoetan. Eta isa? Ea hitz egiten duten, ez dakit. Gai ez aldatzen du beti. Guazen tokatu ez zaizkigu milioiak gastatzea. Bai, ondo esan duzu, tokatu etzazkigun milioiak. Ja? Ba, venga, guazen eskaparateak ikustera. Ea kopiatzeko modelitoren bato batzen deten? Bueno, zureak top dira. 54 bederatzi 100 0 milioi euro.